Bai, behar da paseo bat izan. Behartua gira historian ari girelarik lehengo liburuetara jotzea. Nik helburua nuke orden informazioa biltzea, historialarek egin lana biltzea, eta gero transmititzea manera ludikoago batean, eta jendeak interesa ukan dezan, eta zenako ez etorkizuneko ikerlari batzuk ere hortik atera azteko edo gustu emaiteko. Bixente Irigarai Baigorriar gazteak historiaz bizi eta lan egin nahi du. Eta horretarako Bistori sortu du, historiaren inguruan ikerketa eta transmisioa ardatz duen proiektua. Ezeitan la etxe bati buruzko historia beraz bilatzeko, familia bati buruz ere, holakorik ez dutukan oraindik, baina ezeitan la hori. Eta gero batzutan izaiten alda ere interes gehiagorekin batzuek nahi dute frogatu, adibidez, haien etxea edo haien eiera existitzen zela 1600 aintzin, eta beraz frantses legea ez da aplikatzen etxea edo eiera hor baldin bada frantses legea hemen aplikatu aintzin. Eta beraz hor dira interes ekonomiko batzuk ere gibelean eiera erabiltzeko eta barnean den zentrala. Transmisioari dago kionez jada urratsak ematen hasi da gaztea. Urten hasi gira, Garaziko ama eskolarekin, ama eskola publikoarekin, gazteluek eta egiak esituek buruz lan egiten. Beraz hor, publiko bizikitikia, lau bost urteko aurrak, eta beraz aurrekin lantzen ditugu gotortze sistemak Donibane Garazi hartuz txemplu bezala. Berdera atseman ere jokoak hortan jendea erakartzeko, erakusteko jokoen bidez ere erakasten aldela, edo ikasten aldela, eta behaz hori lantzekoa da, eta da pixka bat falta dena atsemaiten dut orokorki iparaldean, gauza sinpletatik partituz, gaiak sobra sakondu gabe ere lehenik eman azaleko esplikapen bat, eta gero nahi duenak sakontzen du, baina bederen denek ukan dizagun pixka bat eskema historiko batzuk buruan aski argiak eta sinpleak. Ikerketa, transmisioa eta baita bisitak ere proposatzen ditu Bixente Irigaraik. Kanpotiarrentzat, baina baita tokiko herritarrentzat ere. Askotan hurbil dugunaz oso urrun kokatzen garelako. Hori da, pasionagarria da, ni aurkasen izelaik ezagutzen hemengo historia, ikasketen bidez eta memoriaren bidez. Oartu nintzen, ze aberastasun bat zen hemen ere historia bat izan dela. Beti pentsatzen dugu, kanpainan, landa ere muan ez dela historiarik izan, beti geldua izan dela, 1000 urtez ez dela evoluziorik izan, baina ez da bate egia. Eta horrek nu interesatzen, eta ikusten dugularik, somat gauza badiren ikertzeko, baina kondatzeko ere, hor den interesa da lekuko jendeari emaitea, eta jaitea zure etxeak olako historia du, erriunek ere, eta jendea ez da hoartzen begipean du hori guzia, baina ez pasaio emaiten jatera estudianen, eta beraz hori da helburua. Etorkizunari begira joko pistak edota eguneko ateraldiak proposatzeaz gain. Jaingoenean metxalaikeela, kombinatzea, uztartzea mendiko ibilaldia eta bisita historikoa, eta beraz lujaldearen historia kondatzea ibilaldiak eginez mendian. Baina mendira joaiteko diploma bat behar da, aski zaila, eta beraz hainiz hortan pentsaketan, ea pastu ala ez, eta pasten albanu hori egitea mendia eta historia biltzea, eta beraz mendian jendeari esplikatzea hemengo historia. Informazio gehiago nahi duen orok Bistori webgunea bisita dezake. Ikusentzuleok Bixente Irigarairen proiektu ederronekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!